Hona hemen histori bat benetan gertatu zena, garaian damutu ziren bineska zargazterena. Batak izena zun Pepi eta bestea Julita, bata itxusia zen da bestea ezan polita. Apaiza mojan pare, gaur egun asko dare, politaren bila joan da itxusirik gabe. Pepineska azkarra zan naizak alabaza jaso, pareko mutil guztiei egiten zien eraso. Julitak ez zuen maite baserritarraren martxa, senyoritoa nahi zuen albazen aberatxa. Apaiza monjan pare, gaur egun asko dare, politaren bila joan da itxusirik gabe. Falta ditu igurtziak, orain hartuko lituzke lehen atzera utziak. Pepi ezkondu zan eta bizitza hona darama, orain txegin berri da 8. ama. Apaiza monjan pare, gaur egun asko dare, politaren bila joan da itxusirik gabe. Mexikoko rantxeroek kantatzen zuten moduan, bakardadean dagozik ezin da bizi munduan. Beraz garbi gelditu da kantuak dion bezala, ureztatzen zala rosa igartu egiten dela. Apaiza monjan pare, gaur egun asko dare, politaren bila joan da itxusirik gabe. Apaiza monjan pare, gaur egun asko dare, zuola baldin bazabitz, kontu izan bat pare. Hantxe rantxo handian, hantxe ibizi nintzan. Rantxera txiki batek, ezik esaten zidan, erosiko izut kaltzontzilua, Julita mertzerikua, gerritik gora sedazkua, gerritik bera larruzkua. Hantxe rantxo handian, hantxe ibizi nintzan. Rantxera txiki bate, pozik esaten zidan, Rantxero hon bat izateko, zaldion bat euki behar da, goizian goiz pasiatzeko, ganadua gobernatzeko. Hantxe rantxo handian, hantxe ibizi nintzan.